udazkena, hain xarmagarria, urtaroi maitagarriena. Arratsalde on denoi, mila esker, honea etortzeagatik. Mila esker, mireni. Nire izena Rai da, benetako izena pixka luzeagoa da, nire izena da Raimundo. Pentsa mundo, horrek, ze karga du, eza? Arduan nik, aspaldi, mundu hori kendu nun gainetik, eta Rai bezala asoziarinago bizinez. Musu bat bai, musu bat hotz, musu bat subat, musu bat hotz, musu bat re, musu bat do, musu bat la, musu bat sol, musu bat do re mi, musu bat rekiton, musu bat do si fa, musu bat tambor, musu bat bai, musu bat hotz. Hitze txikia izanik asko maite zaitu nik. Ara! Txerrimume handitu egin da! Opari badakar, ikusten dut nire frutairik gogokoena, mandarina! Nandi, mandazer? Baina, bueno, hemen zer gertatu da? Ez zuten inoiz jakingo, zer gertatu zen. Baina ospatu zuten egun hori. Eta bai, eurek biak eta herrizko dizkamutin guztiak mandarina jasituzten gogotik. Baziren hiru